Bada, 12:30 pasatan iritsi zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dugu gurekin Koldo Tellitu ikastolen elkarteko lehendakaria. Ondo etorri. Eskerrik asko, bai. Eta tira, hasteko ezer baino lehen, zorionak esatea gure partetik, elkar saria irabazte arren. Ibilbideari elkar saria jaso duzu hain zuzen ere, Koldo, zer suposatzen du honek? Bueno, egia esan da ilusio handi bat, ez da, ninot garai hauetan eta gainera horrelako moduko saria, ilusio handia, ez da. Azken finean, ikastolak emundu zona euskara, euskal kulturari eta euskal herriari, hor errekonozimentu bat jasotzen da, eta oinarri horietan altzatu genituen ikastolak, oinarri horiek eusten dioten ikastolen hezkuntza ereduari euskal herri luze zabalean, eta oinarri hori nahi ditugu euskal hezkuntza sistema propioratzeko. Beraz, errekonozimentu hori izatea. Alde batetik, egindakoari errekonozimentu bat da, baina bertan egunean esan genduen bezala, bada ere akuilu bat aurrerantzean lanarekin jarraitzeko, ez da, ez bait dago dana eginda. Eta nik uste dut azpimarratu behar dela, bereziki elkarretik etorrita sari hau, elkarlanean beraiekin egiten ari garena euskal kurrikulunaren inguruan, ez da. Guretzat oso garrantzitsua da euskal kurrikuluna geletara eramatea, eta ikaselkarren bitartez lan hori aurrera eramaten dugu, eta lan hori aurrera eramateko asmoa daukagu, ez da. Bai, ez da nire aipatzen duzunez, oraindik ere erronka hori, Euskal Herria euskalduntzeko erronka horrek badu gaurkotasuna, ez nola erreparatzen diozu ikastolen elkartetik ez euskarak egun duen osasunari? Kezka handiz, ez da, nik uste dut momentu honetan oso momento kritiko baten gaude, eta askotan esaten dugun bezala, nik uste dut orain badela momentua euskalgintzan aritzen garen guztiok elkarlanean ipintzeko gorari buelta moteko. Ez da bakarrik hezkuntzaren ardura, baizik eta gizarte osoarena ahaztu barik, eta hori beti azpimarratzen dut, ez da, hezkuntza eragileok ezin dugu alde batera utzi gure ardura, eta gure ardura handia da. Azken finean aurrek gurekin pasaten dutelako denbora asko, eta ine baten gure ardura bada ere gure ikasleek maila handi bat lortzea. Eta azpimarratzen dut maila handiarena, argi dagoena da, naturaltasunez gero euskara egiteko lehenbiziko gauza da hori. Maila hori izatea normaltasunez eta traba barik berbaiteko. Orduan, ikusten ari garena azken aldi hontan, alde batetik ebaluazio diagnostikoaren datuen bitartez, eta gero egunorakotasunean maldan bera dijoa, eta nik uste dut, politika ausartak egiteko garaia dela. Eta nik uste dut formula magikorik momentu honetan inor ez dugulez, horregatik azpimarratzen dut elkarlanarena. Ez da, ikastolen elkartea bere kabuz edo beste zenbait eragileekin batera zenbait proiektu aurrera ateratzen ari da, baina esan dakoa, gazteleraz askotan esan den prueba y error, guk ere horretan ari gara, baina ezinbestean buelta emon behar diogu. Gero suposatzen dut arituko garela hezkuntza legeaz, eta ez dugu hezkuntza legea lan horretan lagundu behar dugu. Bestela komplikatuago izango da. Bai, ez eta aipatu zuen elkarlan horretatik ere ez, ikusi zintugun besteak beste, ikastolen elkarteko beste hainbat kideekin ere justu ez, orain aste batzuk kontseiluak egiten zuen ez, agerraldi horretan, kasu honetan gehiago lotuta ez, administrazioak ere hartu dituen erabakiekin eta behintzat ez, aipatzen zuen elkartasun horrek badu gaurkotasuna oraindik ere gurean. Bai, eta nik uste pairatzen ari garen oldarraldi judizial hori leku guztietara iristen ari da, eta azken aldian bi adibide ikusi ditugu hezkuntzarekin lotuta, ez da? Bata berritzeguneko gaiarekin, eta inkluso hezkuntza zelaretik aitortuta aldaketa hori egin dutela beldur horren ondorioz, eta gaur edo atzoa onartu ziren dekreto kurrikularenetan ere, gauza berdina gertatu da, pasatu da euskara hizkuntz behikularra izatetik, hezkuntzako hizkuntza izatera. Beraz, oldarraldi judiziala bi aurpegiak ditu. Bata alde batetik zuzenean jotzen duen kasuari, eta bestetik sortzen duen giro. Eta nik uste dut horren aurrean, euskalgintzako guztiok aurrean ipini behar gara. Esan dakoa, hezkuntzari ere helduko zaio.
Bai, ez, eta nola jarraitu ikastolen elkartetik, ez, aportazioa egiten, horixe, ez, Euskal Herria bera euskaldundu dadin, ez, tresna dituzue. Bueno, lehen azpimarratu duen, nik uste dut euskararekin daukagu zen programak eta azken aldian ikasleen artean erabilera sustatzeko, horrek da elemento bat, baina horrekin batera guk beti izaten duguna da pak bat dela euskara, euskal kultura eta euskal kurrikuluna. Azken finean, gure helburua ez dela bakarrik euskalistunak sortzea, baizik eta euskaldunak, euskal ikasleak sortzea, eta horretarako ezinbestekoa da euskal kurrikuluna garatzea, ezta? Azken finean, ikasleek izan dezakete, bere bizitzaren momentu baten edo bestean, beste hizkuntzarekiko jotzeko joera bat, baina nik uste dut barneratzen badut nor diren eta nun bizi diren eta zer da Euskal Herria, horrekin lan handia eginda dago. Gero bueltatuko dira euskarara. Bai, baina orain euskal kurrikuluma bera aipatzen zabiltzala ikastolen elkarteak, ez, aspalditik horretan oinarritutako ikasmateriala sortzen egin izan du lan, eta jarraitzen du lan egiten, aktualizatzen, ez da lan makala hori, ez da? Ez, gure erakundean egiten dugun zati handi bat horretara begira dago, eta horretan elkarlanean aritzen gara, bakoitza dakiena egiten aritzen gara, eta bai, gainean azpimarratuko nuke prozesua da betik gorako prozesua. Azken finean, eguneratzen dugunean, zergatik eta nola eguneratzen dugu, ikastetxetatik heltzen diren gomendioak pizkat dira, gero txertatzen direnak, eta pizkat ikusita zer funtzionatzen duen, zer ez duen funtzionatzen. Orduan, nik uste dut azpimarratzekoa dela, izango gara, munduan ez direla egongo herri asko, nun bere euskal kurrikuluna ez da etorri estatutik edo administrazioi, baizik eta herri mugimendutik sortuta. Garai batean horretan ere aritu ginen sortzen elkarbatuazekin, aritu ginen udalbiltzarekin. Prozeso guzti honetan aktore ezberdin eta aktore asko egon dira, eta gaur egun duguna, eta gaur egun dagoena ikaselkarren guzti horren ondorioa da. Beraz, aitortu behar da, esandakoa, aktore ezberdinak egon direla bidean, eta bakoitzaren aportazioa kontutan izan behar dela eta eskertu ere. Bai, ez da, horre filosofiatik badu asko izan ere, ez da ikastolentzako bakarrik eta badu garrantzia, ez, hori irekitzea eta material hori erabili nahi duen eskolak eskura izatea. Herriari egiten diogun ekarpen nabarmena da. Kontutan izan behar dugu herri baten historia, herri baten transmisioa garai batean bestera batera bideratzen zala, etxean, familiarekin, lagunekin, baina gaur egun esan nahi dut orain dela 50, 60 urte, ikastetxeek eta hezkuntza sistema badu ardura hori, eta orokorrean estatu gehienek lan hori egiten dute euskal kurrikulumaren bitartez. Gure herriak zeukan gabezi nagusi bat hori izan, eta orain dela ja 30 urte hasi ginen egoera horreri buelta emoten, eta gaur egun gauden tokian oso toki interesgarria da. Esan dezakegu Galiziatik edo Kataluniatik ikusten dutenean daukaguna, aho zabalik ikusten dutela eta oso garbi daukate altxor bat dela. Ni joaten naizenean ara beti esaten diet. Ondo dago galegoa sustatzea, ondo dago galegoa bultzatzea, baina ezinbestekoa da zuen kurrikuluna izatea, eta horretarako lanean ipini behar zarete. Eta horrekin lotuta ere badago ikastolen elkartearen izaera nazionala, ez? Euskal Herriko 7 lurraldeak aintzat hartzea, zer importantzia du horrek gaur egun ere zuentzat? Osoa, ez da, nik uste dut horrela jaio ginen, guk oso argi daukagu zein den gure herriaren eremua, eta euskal kurrikuluna gure asmoa da leku guztietan alden neurrian garatzea. Leku batzuetan, logikoki, egoera politikoa dela eta errezagoa da, beste batzuetan ez da hain erreza. Desde luego, aurre pausuak emotea lurralde guztietan guretzat helburu jakin bat da. Eta horretarako, esate baterako, horregatik indar handia egiten dugu hezkuntza legean Euskal Herriaren kontzeptua jasota egotea, eta nola jasota egotea, bi elementu nagusiki alde batetik,
sustatuz elkarlana lurralde guztietako ikastetxeen artean, Euskal Herriko lurralde guztietako ikastetxeen artean, eta gero Europar konsorzio bat sortuz, lan horreri laguntza emongo dion olako konsorzio bat. Uste dugu, aipatzen ari garen kontua horre eramateko Euskal Kurrikulunan garatzeko esate baterako ezinbesteko tresna izan daitekela, eta gu bintzat garrantzi handia motin dugu. Badakigu hezkuntza legea bakarrik erkidurako izango dela, baina, Euskal Unibertsitateko legean agertzen bada Euskal Herria, suposatzen dugu ez dela egon behar inungo arazorik lege honetan agertzeko, eta esandakoan bi neurri konkretu hauekin. Elkarlana, proiektu amankomunak Euskal Herriko ikastetxe guztien artean, eta gero sortzea olako Europar konsorzio bat guzti horreri babesa, laguntza eta emuteko. Ez, egia da gainera halako izpideek edo badutela hainbat eta hainbat eragileen babesa, izan hezkuntza legean txertatuak izateko, eta baina hala ere ez, sortzen dira hor erresistentziak, nola erreparatzen diezu ez, halako erresistentzia gainera orain justu ez, hauteskundeak pasata, zer nolako indarrak agian ez, bailentzen dabiltzan ikusita, eta etorkizunean ere oraindik hezkuntza legeak baduela bidea egiteko. Ni erresistenzia batzuk politikoki ulertu dezaket. Hori bakoitza badakigu nun gauden eta alderdiek nun dauden ere ondo dakigu. Baina egia zen da, kasu honetan oso zaila egiten zaitu ulertzea zergatik ez den oraindik ere agertu, ez dira agertu gu proposatzen ditugun bi artikulu horiek. Eta arrazoi nagusia hori da. Hartzen baduzu Euskal Unibertsitateko legea, gaur egun EAen indarrean dagoena, eta hartzen baduzu lehenengo artikulua eta bigarrena, ez 107. Edo zedapen gehigarria, ez lehenengoa eta bigarrena. Euskal Herria gertzen da. Eta elkarlana eta proiektu amankomunak unibertsitate ezberdinen artean agertzen dira. Beraz, kasu honetan oso zaila egiten zaitu lertzea, oso zaila. Badaukagu aurrekari bat, hezkuntzan aurrekari bat, zergatik ezin da. Eta aurrekari hori legebiltzarrean onartu zen. Beraz, beste batzuekin, ez dakit, egon daiteken ikuspegi politiko batetik zenbait erresistentzia ulergarriak direlako, dinote, bazete baterako euskararen garapenean, alderdi batzuen, erresistentzia, ulergarriak dira, baina kasu honetan hau, konkretuki Euskal Herriako konzeptuarekin dagoen egoera, niretzat ulertezina da zeharo. Geroxeago bueltatuko gara hezkuntza legera, Koldo, aurretik bai aipatzea ez nola, orain gutxi iraganden ibilaldia, Ondarroan, egin duzu balorazioa, ikusi ez duenarentzat konta iguzu nola igaro zen? Barkatuko diazu, baina justo aurten nengoen gure Galiziako aliatuekin, zementeko eskolekin nengoen Galizian justo egun horretan, omenaldi bat egin ziguten, eta ohorezko bazkidea izendatu ere, beraz niretzat egun oso hunkigarria izan zen, eta ezin nuen egon, baina bai, jakin badakit, galdetu dut, eta eguna oso ondo joan zen, egia da, daramagula bolada bat azken 2 urtetan edo 3 urtetan pandemia dela eta euria dela eta oso sorte txarrarekin, baina alde horretatik oso ondo, giroa izugarria izan zen, hau bentsat nire zemeek ere kontatuta, beraz, sinistu behar dut horrela izan bezala, eta nik uste dut posik, nik uste dut programa ere osoa zen, eta ondarrun ibilaldi bat egitea, badu bere ikutu berezia. Orduan nik uste dut balorazio orokorra ez badago ere, positiboa izan zala, eta askotan, dinote, askotan jendearen galdera doa arlo ekonomikotik, eta nik uste dut gu beti haratago joaten gara, eta nik uste dut kasu honetan ere haratago joan behar garela. Azken finean, Zubizar ikastola behar zuena, ez da bakarrik dirua, baizik eta herrian presentzia bat, herriari emon, berfrogatu herri proiektu bat dela, eta Ondarrorekin, orain betidanik eukiduen elkarlana hori indartu. Eta nire dut ikuspegi horretan, hori ibilaldiara aurretik landutako kontuak diziren, lortu zutela. Egia zen da hor gaude ikusten bideoa, egia da, nik uste dut bideo horretan nabarmen ikusten dela herriaren implikazioa, eta esan behar dut, abestia zein bideoa niretzat ikastolen jaietan egin ditugun oberena dela. Asko gustatzen zait.
Bai, ez, baina esaten duzunaren aritik, ez, ekonomia zarago badoala ibilaldia bera, ez, eta justu Ondarroan besteak beste, ez, aldarrikatzen zenutena bazen aisialdian Euskara bultzatzeko behar hori, ez, eskolatik kalera goazenean Euskara egiteko garrantzia, ez, tarte handia dago bien artean. Bai, eta barkatu, baina ere aldarrikatzen genuen kontu bat zen Euskal Herri osoaren elkarlan hori. Eta nik uste dut beste elemento bat azpimarratzekoa izan zen, iparraldetik etorritako hainbat gazte gurekin bat egitera, Seaskako ikasleak, zelaurua betezeko jendea, eta nik uste giro hori izugarria izan zen. Ni aurreko egunetan, bakoitza bere euskararekin egindako bideoak unkigarriak izan ziren, eta nik uste hori ere, erabileran ere lagungarria dela, ez da, azken finean ikustea euskaraz, Euskal Herri osoan edatzen den hizkuntza bat dela, naz eta bakoitza bere ikutuarekin egin, oso bitzia zen ikustea ondarrutarrak bere ondarrutar peto-peto eta ziberutarrak ziberutar peto-peto. Bai, oso polita izan zala. Bai, ez, bainera lehen ere ez, aipatzen zenuela pandemia, gauzat bestea ez, justu herri urratsen kontrazaldu zitzaigun eguraldia bera ere ez, hala ere, irudiek eta barre erakusten dute ez, badela indarra, eta nahiz eta egoera ez izan oso xamurra Ipar Euskal Herrian ez, badagoela nork tiratuko duen Euskara ez dadin eskoletan eta kalean galdu. Iparralden azken urteotan ikusten da Seaska gora egiten ari dela etengabe, indarra dagoela, ikastetxe berriak, ikastola berriak zabaltzeko aukera daudela, senperekoa hor dago, eta nik uste dute ito interesgarri bat izango dela. Ni askotan galdetzen diatenean zenbat ikastola dauden ikastolen elkartean deitzen diot ur gorozte. Ur zabaldu duzue azken aldian besteren bat, bestela esango dute ondo 13 eta aukerri biliko naiz. Baina bai, badago indar bat berezia eta azken aldian ikusten da, eta zenpereko proiektuan ikusten dut oso proiektu sendoa da, eta pizkat iparraldeko ikastolei emongotze indar berezi bat. Ez berezan genesake ikastolen aldeko mugimendua osasuntsu badagoela. Bai. Eta horretaz aparte ez, ikastolen bueltako azkenei albistei begira ez, ikusi nola aurren matrikulazioekin eztabaida handia sortatu den hainbat tokitan, hemen besteak beste Zarauzko Salvatore Mitxelenako komiteak ez, salatzen zuen nola ez diren aintzat hartu aurreko urteetan ez, eskaturiko plazak eta beraz horrez, suertatu diren problemak nola erreparatzen diezu ez, oraindik ere asunto honi? Nik uste bereziki Zarauzkoa konpondu behar dela. Azken finean, orokorrean jaiotzetasaren berakada bat badago, aurten kuriosoki Zarautzen gorakada bat egon da. Eta ikastola gora egin duen moduan, eta horregatik aldarrikatzen ari gara hirugarren lerroa, publikak ere gora egin dau, eta publikak ere lerro bat gehiago lortu du. Beraz nik uste normaltasun osoaz goaz ikustera gaur egun dagoena, eta ez gaitezen ibili mugitzen jendea, hau edo bestea kuadratzeko. Ni uste dut atzo Zarauzko ikastolako lan komitea egindako aldarrikapena justua dela. Izango bazan 51, ez da, gehiago, eski 55, ari gara berbetan, eta gero, begira, ze elementu kurioso sortzen da, 50ekin bakarri geratzen bagara, matrikula bizia datorrenean, ezin da inor gehiago sartu, edo oso zaila da. Aldiz, 55ekin 3 lerro zabaltzen badira, matrikula bizia datorrenean, sartu aldira, gela bakoitzean, atzerritik datozen 11 ikasle. Eta orekatu nahi badugu, eta nahi badugu benetan integrazio aurrera eramatea, askoz ere egokiagoa da. Datorren urtean barrio gertatzen dela, gitxio direla, aztertuko dugu. Nik uste dute horretarako, gauden egoeran, hezkuntza lege baten atarian, nik uste malgutasun gehiago egon behar dela hezkuntza izaliaren ardi. Jakin da, egoera ez dela erreza, baina, oraindik ere horrekin ari gara, eta bereziki Zarauzko kasuan esan dakoa, 55 dira, ordan, kontxo, eske 5 gehiago dira. Ordan, hor, zein gaude.
Gainera, zer nolako ondoriak izan ditzaketen ez, halako erabakiek ikasleengan, eurengan, ikasketa prozesuetan ez, lerroak direla eta barrak ez, zer nolako ondorioak izan daitezke. Ikaro, azken finean, familien hautaketa normalean oso pentsatuta dagoen hautaketa bat da, eta orduan, nik uste eta ni gainera uste dut ez, bostoien artean bizpaio ezagutzen ditut kuriosoki pertsonalki, eta jendea oso argi duen ikastolaren autua, orduan, goaz pizkat aztertzera leku bakoitzean emoten diren egoera. Guk matrikulazio kontuan hori esan dugu. Lehenengo urtea da sistema hori martxan ipintzen dena, eta logiko lehenengo urtean izan da, gerta daiteke, akatzak edo gerta daiteke, gertatu direnak, ez da. Jesarri gaitezen hezkuntzara egile guztiok, administrazioa, egin dezagun borga, topa ezagun irten bideak. Datorren urtean, inkesta hobeto egingo dugula, seguru. Guztia hobeto egingo dela, seguru. Baina ez gaitezen itxutu lehenengo urte horretan, eta goaz pizkat gauza normaltasunez. Nik gero eta argiago daukat, bi neurri egon dira gai honetan. Bata izan da matrikulazioarekin lotuta dagoena, eta bestea matrikula biziarena. Ni konfidantza gehiago daukat matrikula bizian. Gero eta atzerritik gero eta ikasle gehiago etortzen ari dira. Ordan, goaz, atzerritik datozenak, goaz, kakotzen artean, bideratzera gitxien dauden ikastetxeetara, eta orduan, gitxinaka, oreka lortuko dugu. Gitxien dauden ikastetxeetara, edo ikasle gitxi duten ikastetxeetara. Eta horrela gitxinaka, orekaren bidea, nik errezago, oreka lortzea errezago ikusten du bide horretatik bestetik baino. Baina egin dezagun biak. Biak bat eta bestea lotuta, bizpahiru urtetan gauza desente egin daiteke. Baina esan dakoa, itxutu barik. Bai, ez, eta esan duzu bezala ez, oraindik ere badira aukerak bere horretan ez, honei, buelta eman, edo eta malgutasun horren baitan aritzeko, edo behintzat ibilbidea badabil egiten hezkuntza legeak berak, orain 3 aste egin zenuten zuek balorazioa ez, oroko horrean ontzat jotzen zuten, baina bai, hainbat ñabardura egin ere ez, aipatu zenuten guzti horretan berresten zarete. Bai, printzipioz, tentuz aztertu genuen aurreproiektua, egia esan da, aurreko egin dugun bezala, eta gure ustez balekoa da. Gobernu Kontseiluak onartu duen legea aurreproiektua guretzat balekoa da. Euskal hezkuntza sistema berri baterako bidea irekitzen duelako. Eta esaten genuen, aukera esanguratsua jasotzen ditu, ibilbide horretan pausu bat emoteko. Agian, pauso osoa ez dugu lortuko legea honekin, baina gure ustez bidea irekitzen du. Hombre, noski guretzat egun dugun eskola publikoaren alderatuz aurrera pausu nabarmena da. Horretan azpimarratzen genuen bereziki Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoa, ideia hori guretzat oso importantea da, azken finean gainera gero legean jasotzen ziren zeintzuk baldintza, printzipio, konpromesu, bete beharrak, bete behar dituzte ikastetxeek Euskal Hezkuntza Sistema Publikoan egon, administraziokoan izan ala ez, eta guretzat hori klabea da. Hori bi arretzi jorratuko da, ez daukagu gargi, baina bintzat ja legean jasota egotea, horrek esan nahi dau, etorriko direzen gobernuak badakitela hori bete behar dutela. Eta guk uste dugu era zorrotzean egiten bada hori, beste estenatoki baten egongo gara, eta esan dakoa, hezkuntza sistema berri baterako bidea egingo dugula. Bide gainera nahiko eraldatzailea, ez da? Ni azkenengo aldian, alde batetik Galizian egonda nago, eta Katalunian egonda nago, eta bertoko hezkuntza dituekin ere harremanetan, eta egia esan da, hemen onartu dena eraldatzailea da, ez dago jasota inungo legean, eta Europan oso toki gutxitan dago publikotasunaren eredu hau, ez da? Beraz, nik esango nuke eredu berri bat dela, eta horren ondorioz, gauzatzea ez da erreza izango, ez da? Eta gero, horrekin lotuta ere, jendeari asko harritzen zaiona da, nahiz eta lonloen ere jasota egon, da doakotasunarena, ez da? Doakotasuna, nik uste dut ere aurrera pausu bat da, nahiz eta horretan ere, aldarrikatzen ari garena da, lehen egutegi bat egotea jakiteko nola joango da finanziazio gehigarri hori gure kuotak ere bajatzeko. Baina, esan dakoa, balekoa da guretzat, nahiz eta
hutsune batzuk ere hor egon. Bereziki, azpimarratzen genuen azan, eta hori ere egin genuen lehenengo zirriborrarekin eta zehaztapen falta. Badaude hainbat gai, nun bakarrik nola zango nukenik deskribapen lapur baten ondoren, baina arau bidi bitartez geratzen dira. Eta orduan hori egiten denean, ez dut esaten hemen, edo zein legearekin egiten denean horrek emoten dutzo gobernuari, momentu bakoitzan dagoen gobernuari aldabakarreko erabakiak hartzeko aukera. Honik ez dugu esan nahi, hori gertatuko denik, baina aukera zabaltzen da oso eran abermenen. Eta gu gure ustez, elemento batzuk finkatu behar dira. Euskeran ere nahiko kritiko izan gara bebiaren gaiarekin, ezta? Guretzat garrantzi handikoa da finkatzea zin izango da lortu behar den helburua, eta hori ebaluatzeko ikastetxe bakoitzen irakasleen eskuetan egotea gure ustez ez da nahikoa. Beharrezkoa da kanpo ebaluaketa bat hori pizkat ebaluatzeko. Zergatik, azken finean, euskararen prozesuan legean dagoen estruktura edo arkitektura horretan garrantzi handia du helburuarena, ezta? Azken finean helburuak ere Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoarekin lotuta dago, eta ez badoa lortzen helburu hori, Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoaren ateak agian izten dira. Orduan, bakoitzak ikusi nola heltzen den puntu horretara, baino heldu behar da. Horretarako berena da murgiltze eredua izatea erabiltzen dena. Horra ere beste hutsune bat ikusten dugu. Baina bebia eta bebiarekin ados gaude, kontseiluak ados egon zen moduan, eta euskalgintza orokorrean ados dagoen moduan, ondo, baina nola ebaluatuko den elemento klabe bat da. Arkitektura honetan. Bai, ez, murgiltze ereduarena ere, euskararen bueltako beste hainbat erakundek ere megainan jartzen zuten, zehaztasun faltez ere beste hainbat aritu izan dira baita ere, beraz ikusteko badaukagu, ez, hurrengo urrats horretan zerekin topatuko garen, beraz ukatze aldera, hezkuntza legeak suertatu dituen eztabaidak eta barraintzat hartuta euskal jendarteari begira, ez, ikastolen elkartetik zer mezu zabaldu? Bueno, a ver, oraindik legebiltzarrean landu behar da, ezta? Eta guk oraindik ere, agerraldiak hasi dira legebiltzarrean, guk ekainak 7an pasako gara handik, eta hemen aipatzen dudan batzuk, eta beste batzuk ere, ekarpen zehatzak egingo guz, artikulauari, eta uste dugu, lehen esan dudan moduan, balekoa bada ere, egokia ditzateke zenbeste zenbait gauza jasota egotea, balekoa baino pizkat hobeagoa izateko, eta esandakoa euskararen inguruan, Euskal Herriaren inguruan, lehen nik uste dut euskal kurrikulunaren ere gabezi nagusi bat badagoela. Beraz, badaude bere elemento batzuk, lehen ere komentatu dudana doakotasunaren inguruan, badaude elemento batzuk, jasota egon ezkero, nik uste dut aurrera pauso askoz ere handiagoa izango zela. Eta orain daukagu, esan dakoa, legebiltzarrean egin beharreko ibilbidea, ikusi beharko dugu. Asteburuan gertatutakoa zein eragina duen, baina, emoten du legearen atzean dauden alderdiek apostu serio eta franko dutela. Baina, guk dei egiten diogu alderdi horiei, sakon aztertzeko ikastolen elkarteak egingo duen ekarpenak, pentsatzen dugulako gehienak zentzudunak direla, eta gehienak hainbat esparrutan laguntzeko landuak direla. Nik uste dut, bi alderdi abertzale nagusiki Euskal Herriaren kontzeptuarekin bat datozela, bebiarena, doakotasunaren planteamentuarekin ere, nik uste euskal kurrikulunan nola ez, nik uste dut, badagola bidea, eta ia tramitazio parlamentario horretan, ondo dijoa. Gainera, orain egun batzuk irabazi dira estatuko hauteskundeak aurreratuta, printzipioz abenduan izan behar ziren, abenduan 20 egun geratuko ziren erabili barik, orain pasatzen dira Uztailan, eta nola Uztailan legebiltzarra itzita dago, beste 20 egun irabazten dira. Baina bromaz aparte, ikusi beharko dugu hurrengo egunetan eragileok legebiltzarretik pasaten garanean zeintzuk ekarpenak egiten ditugu, eta gure aldetik esan dakoa, agian besteren bat ere egingo dugu, baina oinarrian prentzaurrekoan esan genduna gitzi gora bera hildo horretatik doa,
Eta, bueno, gu bintzak konfiantza daukagu gauza batzuk fase honetan aldatzeko. Premisa horrekin hemen utzi behar dugu elkarrizketa, Koldo Teitu, ikastolen elkarteko lehendakaria, mila esker, gurekin gaur izatearren, tarte hau hartzearren. Eta orain jarraian eguneko solasaldiarekin bueltatuko gara. Laster arte.